urte hauetan, guztietan, lankidetza eremu zabal bat eratu da Euskaltzaindiaren eta EITB-ren artean, besteak beste, toki izenak, euskalkiak, erregistro informatiboa eta lagunarteko hizkera hartzen ditu lankidetza eremuak. Hitzarmen honen bidez, Euskaltzaindiak aholku eta laguntza etengabea eskaitzen dio ETB-ri, bere egunereko jardunean kalitatezko euskara estandarra erabili eta hedatzeko. EITB bere aldetik, informazio eta aktualitate saioen bitartez, Euskaltzaindiaren arauen zabaltzailea nagusia da. Nik esango nuke gune bat sortu dela bi erakundeen artean. Gune hori estrategikoa dela guretzat eta uste dut EITB-rentzat ere bai. Besteak beste bermatzeko Euskaltzaindiak dituen bi helburuak. Lehenengoa euskararen aurrerakuntza linguistikoa, hiztegintzarako, espresamolderako, ahozko eta idatzizko euskararentzat. Eta bigarrena, estatusaren jagonaren aldetik, euskararen edatze prozesu horretan laguntzeko eta areagotzeko. Behar beharrezkoa da akademia batentzat, berak ematen dituen irizpideak, orientabideak eta abarrekoak zabaldu nahi baldin badira. Eta hizkuntza horren kalitatezko maila bermatu nahi baldin bada, beharrezkoa da komunikabideekin batera eta gure kasuan, kasu honetan EITB-ren bere posizio nagusia dela eta horrekin batera jokatzea. Eta baten batek esan dezaketa zuek zer egiten duzue, babira. Hemen aldekoak esan duen bezalaxe, babai, aholkularitza. Aholkularitza ematen diogu EITB-ri, bai zer hori toki izena, leku izena, pertson izena, baita ere lexikoaren ikuspegitik, baina guk EITB-ren gandik ere jasotzen dugu materiala, eta material hori egunero entzuten, ikusten ditugun horiek, bilduta, gero baliatu egiten ditugu horiek, gure korpusetan erabaki linguistikoak hartzeko, zergaitik. Ondo dokumentatzen dutelako horiek zein den erabilera EITB-ren, horretarako sinatu dugu, lanerako, elkar lanerako, eta espiritu eta egitate horietan jarraituko dugula urren urtetan ere bai.